Lisa Barbier Christian. Paris, 1827, Toblosk, Errusia, 1853. 18 urterekin egin zuen debuta biolontxeloa joz Parisen. Musikari bezala, Europan zehar ibili zen, Ingalaterran, Alemanian, Austrian, Italian eta Danimarkan. 1849ean, Errusiara jo zuen, eta San Petersburgora iritsi zenean, hiria printze baten heriotzagatik lutuan aurkitu zuen. Orduan, ekialdeara jotzea erabaki zuen, Siberiaruntz. Musikari profesionalak sekula iritsi gabeko lekutan jo zuen, erbesteratuen artean, zein nomaden dendetan, Kirgizistandarren ala Mongoliarren aurrean. Bi urteetan, 20.000 kilometro korrituak zituen Siberian. Bidean, kolera izurreteak harrapatu zuen Tobolsk hirian, Siberiako hiriburu historikoan, eta bertan hil zen 1853 urrian. Lisa Christianiren gutun batetik jasotako testigantza. Laurendik orai bai zeharkatu ditut, txikiak, ertainak, eraldiak. Bide guztiak briskan, trineoan, gurdian, eskuoean, zaldiz, elurrorenez, ala zakurrez arrastaka. Batzuetan oinez, migiretan zaldiz. Ibaietan, 100 legoa nabigatu ditut, eta 50 egun baino gehiago itsasbarean. Kalmukoek, kirgisek, kosakoek, ostiakoek, txinatarrek, tungusek eta salingo basatiek ondo hartu dute. Nire biolontxeloak beste artistarik jo ez zuen lekuetara jo nuen. Hori da nire ausarkeriazko enpresa.